Kaixo, ongetorri jakindunera. Gorko bideoan mediana eta kuartila zelan kalkulatzen diren ikusiko dugu. Aurreko bideo batzuetan azaldu dizuegu zelan zer diren mediana eta kuartilak eta zelan kalkulatu maiztasun taula bat izan da. Bai? Kasu honetan, formulatxo hau erabiliko dugu mediana eta kuartilak kalkulatzeko. Formulatxo honetan zer daukaguna? K, bai, kuartilaren zenbakitzoa, kuartilaren balioa, eta N gure datu guztien balioa, bai, zenbat datu ditugun. Bale? Orduan, kasu honetan, N-a berdina izango da kalkulatu nahi ditugun kuartil guztientzako, bai? Datu kopuru berdina daukagulako, beraz, N berdin zenbat datu ditugu, bai? Zenbatuko ditugu 17 daude, bai? Beraz, N 17. Listo. Orduan, orain, zer eskatzen digu ariketatxo honek? Lehenengo, bigarren eta hirugarren, lehenengo eta hirugarren kuartila kalkulatzea eta mediana kalkulatzea, bai? Baina, dakizuenez, mediana eta bigarren kuartila gauza bera dira, bai? Bale, orduan, lehenengo kuartila kalkulatzeko, erabiliko dugu formulatze hori. Lehenengo kuartilaren ikurra edo hau da, bai, Q azpi bi, eta ordezkatuko ditugu, ezagutzen ditugun balioak formulatzoan. K izango da bat bider N 17 zati dau. Bai? Kalkulu hau egiten dugu, bat bider 17 zati dau, lau, koma, hogeta bost. Bale, zer da gertatzen zaiguna? Zenbaki honek, balio honek, ematen digu posizio bat. Bai, ze posizio? Lau, koma, hogeta bost garren posizioa, hori esan albada. Bai? Bat, bi, hiru, laugarren posizioa, baina guk ez daukagu tartean 0,25 garren posiziorik. Bai? Orduan, joan behar gara, 5 garren poziziora. Bai? Orduan, balio honetatik, 5 garren pozizioa. 5 garren poziziora goaz, bai? Bat, bi, hiru, lau, 5. Beraz, zein da Q azpi bat lehenengo kuartilaren balioa? Lau. Q azpi bat, barkatu, berdin lau. Bai? Hor daukagu gure lehenengo kuartila. Urrengo biak berdin kalkulatuko ditugu. Bai? Mediana edo bigarren kuartila, berriro ere ordezkatzen ditugun datu guztiak gure formulatzoan, bai? K, kasu honetan, bi izango da, N 17, eta hau, zati dau. Bai, kalkulatzen dugu, 2 bider 17 zati dau, 8,5. Aurrekoan bezala, zer gertatzen zaigu? Ez dugu izango, aurkituko dugu 8 garren posizio bat, eta aurkituko dugu 9 garren posizio bat, baina ez tarteko zenbakirik, tarteko baliorik. Bai, orduan hartuko dugu urrengo posizioa, 9 garrena. Bai? 9 garren pozizioa. Orduan orain gure datuetara joko dugu, eta 9 garren pozizioa zein den ikusiko dugu, bai? Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, 9. Bosta. Beraz, mediana edo bigarren kuartila, 5. Bai? Hirugarren kuartila. Gauza bera, ordezkatzen ditugu datuak gure formulan. Q, zein da K-ren balioa? K, zein da K-ren balioa? Hiru. Hiru bider N-ren balioa 17. Zati, lau. Kalkulatzen dugu hau, eta 12,75. Bai? Beraz, biribiduko dugu, bai, beti handira, eta 13. 13 garren pozizioa lortu dugu. Pozizioa. Bai? Orduan, zein izango da 3 garren kuartilaren Q azpi hiruren balioa? Zenbatuko dugu, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi,
13. posizioa, 7. Bai? Gogoratu, alako posizio neurriak edo posizio parametroak kalkulatzeko gure datuak ordenatutak egon behar direla, bai? Txikitik handira, bai? Txikitik handira ordenatuta datuak, formulatxoa aplikatu, eta erraz lortuko ditugu bai mediana, bai kuartillak. Hau izan da guztia, gogoratu bai gure web orria edean, bai gure YouTube kanalean jarraitu jakindun.